Bueno, hauxe da mendiko irudi batzuk titulua dauka fragmentuaz, hori basatia dielako eta die niri gehien gustatzen zaizkidan lekuak. Dolomitak, Pirineoa, Riglos, asko joten gara Riglosera eta nahitzea da leku zoragarria eta gero hemengo mendizeak gehien bat Eskorriko mendilerroa. Bai udazkenian eta bai neguan. Beti egin dute gehiago zuri-beltzean koloretan baino. Honetarako erabaki dute ekartzea kolore gehiago, baina normalian ez dute ekartzen hainbeste koloria. Nik gauza batzuk ikusten ditu zuri-beltzean. Niretzat bardeak dira zuri-beltzean, hemen ez daude argazkirik hor batean eta datakoak. Baina Riglos eta gehien bat neguko irudixak eta hori nik zuri-beltzean ikusten dute. Dramatismo gehiago emoten dabe eta niretzat gehiago espresatzen die. Dana die digitalak eta dana die nahiko berrizak. Zaharrena izango da hemen 2008koa. Eta batzu, bat horko hori da joan zen hastian egindakoa. Dana digitalak. Gaur egun kalidade hobia lortzen da digitalarekin, lehenko analogikoarekin, lehenko analogiko baino. Hemen 30 argazki daude, 20 sinatuta dare, eta hori izan da, iaz egin nuen erakusketa bat Bergaran, mendiko hastian koinziditzen, eta, egin nuen Cesar Leraekin, eta, nahiko babestuta, entre comillas, orduan, jarri ginoan papel oso ona, eta, kalidade oso altuko materiala, eta berak emon sostan presio honean. Orduan, zan propaganda horren bidez. Proiektua beti da hori disfrutau aste bukaera, albada, hemendik aurrera aste santura arte negua izango dela, se supone, eta, eskia trabesia, mendiko eskizia, eta izotxetan eskala hau, eta, argazkia jarraitzen egiten. Mendiko kirol guztia praktikatzen ditut, eta bai, kirol guztia praktikatzen ditut, baina kamararekin batera. Bai, beti juten ez kamararekin, bai, reflex batekin, bai. Momentu honetan gaude 10 bat argazkilari oso maila altuan, baina bai estatuan, bai Europa mailan, oso altu. Eta inguruko da nati, da Oñatiko jendia, Legazpiko jendia, maila altuan gare, bai. Daukago estilo propio bat gainera, eta ondo moldatzen gara.